Hiru astetan hegaluzetan ibili da Hondarribiko Almirante Berria ontzia eta arrantzalekin batera Azti-Teknaliako biologoak. Helburu bera guztiek arraina hobeto ezagutzea. Markaketa elektronikoa egin dizkiete 37 hegaluzeri, jakiteko nundik nora dabiltzan batez ere neguan. Jakiten dugu markan momentutik ba ze ruta ibili da den, gero bai ze sakoneratan ibili da, uretako ze sakonera arte sartu da, ze temperatura den ibilan, da orduan apur bat beran habitat ta zein izan den ezagutzeko aukerien emoten dozku. Orduan horretarako atun egin da ibide, gero marka sartzenako, gero josi itxen da arraina eta solta guetzen da ez. Informazioa jasotzeko hegaluzea harrapatu beharra dago. Irailean baina beste markaketa kanpaina bat egingo da ebaketarik gabe. Hegalaburrarekin, zimarroiarekin probatu dute, txipa azalean eskegita doa, jarri eta 8 hilabetera bere saskatzen danez, satelite bidez bidaltzen ditu arrainaren mugimendu guztiak. Zimarroie gazte bate, 1000 metroko profundidadik arte sartu dela, ez da, inok ez bane pentsaten moduko gauzak, ez? Ordune oso garrantzitsu de olako markak egin, da gero rekuperate informazio hori eukiteko, ez? Orain urte batzuk Estatu Batuetako Massachusetts kostaldean harrapatu zuten Hondarribiko ontzi batek markatutako hegaluzea. Azti-Teknaliako biologoak espezia aztertzen eta ezagutzen dabiltza, leku aldatzea gustoko duen hegaluzea dastatzeko sasoia iritsi den honetan.